gobierne, quien gobierne, las misiones se defiende. Costa G y la vacía G. Las pensiones se defienden, mi gobierne, quien gobierne, las pensiones. Las pensiones se defienden. Emet eta hori, migarano gehi. Pensioak eta soldatak murrizken dituzten erreformak ez dira indargabetzen oraindik. Eta pensioen kasuan, gobernuaren lege proiektuak murrizketa gehiago aurre ikusten ditu. Gobernuak aurkeztutako lege proiektuak helburu bakarra du. 2011-ko eta 2013-ko pensioen erreformen murrizketek eustea eta eskribi ministroaren proiektu asmoak aurrera ateratzea. Urte gehiago lan egitea eta pensio gutxiago kobratzea. Pensioen sistema publikoa iraupeneko asistentzia sistema bihurtu nahi da. Pensio plan pribatuak sustatzeko. Euskal Herriko pensiodunen mugimenduak estatu gobernuari, kongresuko talde politikoei eta Nafarroako eta EAako erakundeei gure indarrikapenei erantzuteko behar duen erabakiak hartzeko eta izapidetzen ari den lege proiektua erretiratzeko eskatzen die. Ez dugu onartuko 2011-ko eta 2013-ko murrizketak lehen erazten ez dituen erreformatik eta Europako gutin sozialak gomendatzen duen bezala gutxieneko pensioa batez besteko soldataren 160%a lan gutxieneko soldatarekin berdindu arte handitzen ez duen erreformarik. Gobierne quien gobierne! Pensión digna, denuncia. Pensión digna, denuncia.